Arrasateko pertsona nagusien lau elkartiek, Abaroak, Tokiargik, Usakolak eta Olibarrik, arazo partekatu bat dakoi, hain zuzen be zuzendaritza batzordietan belaunaldi gaztien faltia, eta gaurkoan errealitate horri buruz berba egiteko hitzordua egin dugu eurekin. Andoni, Fernando, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Berdin. Zer moduz? Bueno, tirandillo, ezta? Ni ongi. Bueno, zeuen elkartiak, lehenik eta behin, ze goena biziago gaur egun? Uribarrikotik hasita. Bueno, egoera txarrak ez dut esan behar, baina onak ez da. Azkenien, nire adibidez, sartu nintzen 2016an, esate baterako 2 urte pasatzeko bakarri, eta ja daramatia ia 9, eta orduan nik uste dut larri dela pertsona bat egoteko presidentzian edo zein lekutan. Zergatik, azkenien hartzen dugu bizioak, eta orduan nik uste dut ez dela komeni hainbeste denporak egon pertsona bat. Orduan gabiltz zaila dela, relebo generazional, etortzen badira norbait, baina gure kasuan hor gabiz. Irakan, baina zaila dela, jende berrixak topatzia. Usakolan, Fernando, zuen kasua zen ja? Ku normaltasun baten barruan gabiz, momentuan behintzat, normaltasun daukagu. Arazoak urteetan zehar berdin samar dabil tokia. Honek, Andonik esan duen bezala, badago arazoak batzordekide izateko hori bolondreza zalandan, horrek uste konpromiso sozial bat, konpromiso moral bat, bai faltaiten dagoela, ikusten dela gestionetako lokal hori, ez? Ni uste garrantzitsuna da hori, horregaitik urte luzeetan, batek hartzen du lehendakaritza eta urte luzeetan egoten da horren bende, ez? Eta hori da pizka bat zera, baina bezala normaltasun dabil tokia, bai? Aktibitateakin, ekintzakin, edana nahiko normal. Bai, bazkide kopurua altua da, ekintzak antolatzen dira, ekintzetan parte hartzen da, baina ekintza aurreik antolatzerakoan dago arazoa, ezta? Bueno, antolatzeko momentuan igual ez. Gu batzordekideko pertsonok nahiko lan hona egiten da, ez da zaila izaten antolatzea, baitik ohitura daukagule urteetan zehar, eta horrek emoten du zamurtasun bat antolaketak egiteko, ez. Eta zergatik izaleke, Andoni, jente barrexa zergatik ez da sartzen? Ni benetan ez dakit, porque azkenien nik uste dute jubilatuen etxian, edo zeinen arrasatekua, leku oso politxa da, denporak egiteko, jendiak ezagutzeko, ikasteko, porque daukagu gauza pila bat ikasteko, eta da leku ona. Baina jubilatu berrixan, nik uste dut orain, Fernandok esan duen bezala, daukate, bere buruan daukat, jubilatu naiz, eta ni nahi du jubilatu ezan. Ez daukate gogurik hartzeko kompromisua larrei. Orduan, horregatik nahi dute. Eskursinuak, librek egotia. Kompromisuak ez dute nahi jartzia. Baina ni benetan lana larrei ez dala. Eta benetan norbait entzuten badu hau, esan, prest gaude, eskua zabali, personak ona garela, eta orduan etortzeko, ezagutzeko zer den jubilatuen etxean barruan. Lan voluntarixoa da, hori bai, hori izanleke kakotako bat, lan voluntarixoa da. Dudari gabe. Ni hori baino gehiago botatzen dute konpromiso hau. Bai, voluntarioa da, baina voluntario danez, hori konpromisoa hartu,
eta begiratu batzordean urte batzuk daramala, hor dago, beste bazkide tartean hor dago hori konpromiso hori esatie. Soziala, morala, kezka bat, arduretzie esan da zuko. Badai horrek urte batzuk eta botako diogu esku bat eta oporrak hartu dira, ez? Ni uste dut hori dela. Bolondresa, azkenik gauza asko egiten dugu bolondresak. Elkarteak daude, gastronomiko elkarteak daude hor funtzionamentua bi urte aldaketak egiten direnak. Da zer da, derrigortasun bat, ero sistema dagoelakola jarrita. Hor izin belditzake antzerako bat, ezakit, igual ez da esango bi urte, esango dira igual hiru lau, baina muga bat egon bidau esaten daguna hemen bukatzen dut. Eta hori falta dagoela. Konpromiso morala, soziala, ez dakit, egunen baten nire esperantza daukat aiauko nezela 80 urteak hartzen, ez dakit. Ezirik ez ziurtatu hori, sekula. Baina esaten dut, niretako garrantzitsuna da hori, konpromisoa. Bizipos kooperatibak ezinbesteko laguntza emuten dozte pertsona nagusien lau elkarte honeiri. Beatriz Santamariakin gauz, arratsaldeon, Beatriz? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, labur konta iguzu zer lan egiten duzuen Biziposetik? Bueno, saiatzen gara laguntzen, haien egunerokotasunean, ze gauza administratiboki egin behar dute, junta aldaketak, bai diru laguntzak, kontu korronteak nola kudeatu, kontabilitatea haien elkarteetan, ze askotan jendea prest dago egiteko gauzak, baina askotan ez dakite ondo nola egin. Eta teknologia asko eskertzen da, baina jende asko hori ez da oso lagungarria edo ez dakite nola eramaten gauzak. Orduan, ni behintzat saiatzen naiz haiei laguntzea eta modu errez batean erakustea nola egin gauzak ondo edo behintzat haien artean bai nola eramaten administratiboko gauzak modu erraz batean. Benetako arazoa da, ez da, errelebo falta hori? Bai. Ikusi duzuen moduan, jende asko eramaten du 10 urte edo gehiago. Orduan hori ez da oso bidegarria. Azkenean behar dute ideia berriak, beste ilusio bat. Orduan horretarako gaudegu, saiatzen laguntzen, baina behar dugu jendea eta gehien bat emakumeak haiei laguntzen eta ganorarekin gauza berriak sustatzeko. Beste arlo importantetako bat, emakumiena, ezta? Azkenean gura osue bai, emakumeak belaunaldi gaztea bakarrik ez, emakumeak zuzendari batzordetara erakartzea. Dudarik gabe, guk atiak ezabali daude edozein pertsona, eta naiz neska eta naiz gizona, baina etortzeko, porque nik uste dut errelegua behar dugu. Bakoitza dauka bere barruko gauza, pizkatxo bat bere gauzat, desberdina, berrixak ataratzia, porque batzuetan ez gara gelditzen ekadukoz, baina komeni da jende berrixak ekartzia. Zeuen kasuan, Fernando bakotzu ez da hor, nola bateko arau bat zaila gana betetia, emakumeen kasuan. Gonbidapenak egoten dira, izeteko batzordekide, baina hor gelditzen gara. Batzuetan egoten da jentia prest, torteko eta bestatutan, ez dago. Ezin dugu hor lan gehiago egun, konbidapena egiten duzu, urtero asamblea aurretik, ipiten da horri bat zintzilikatuta zeien, arbel hori beti gutxik gelditzen da.
Horrez ba, funtzionatzen, Goiena Telebistako kamaria aprobetxoka, gonbidapena batema-eta berra animaiten da nire, botako zuen, zehose, mesurin bat edo. Ni betik esaten dut, emakumeen konpromesio izin bideo parte hartzia. Ez da toki bat hain zaila edoteko. Gonbidapena egiten diot, bai, gizonezko bezala emakumea ere, bai. Gero, eske ibiltze gara, gutxienez berrotamar, hori eske, da, animatu dizela parte hartzen. Ez dira modu txarra pasetan bez, eta nire eskara izango litzeko hori. Zeu Andoni? Antzerako parecido. Nik uste dute animatzeko jendia naiz emakumeatan esan dira, eta dudarik gabe eman behar dugu buelta, baina buelta osoa. Orduan animatzeko, etortzeko, ezagutzeko, eta jarraituko dugu alaxe beste haize bolada berri zen. Ia, eskerrik asko bisoi. Bai, zuei, etortzeagatik,